Gizarte Ekintzako Foru Diputatu Pilar Ardanzak desgaitasun intelektuala duten pertsonentzako Barrikako Goierri eguneko zentroa bisitatu du. Arlo horretako politiken adierazgarritako bat. Zentroak 30 lagunentzako lekua dauka eta Aldundiak 860.000 euroko inbertsioa egin zuen ura abian jartzeko. Izan ere, desgaitasuna duten pertsonei laguntzea eta desgaitasuna bera prebenitzea dira Gizarte Ekintza Sailaren zutabe nagusietako bat. Gizarte Ekintzako diputatuaren esanetan, Aldundiak bere jardunaren gidagisa hartutako printzipioei jarraitu zaie. Hau da, pertsonarengan zentratutako plangintza, arreta pertsonalizatua, bizi kalitatea eta elkarte mugimenduarekin batera aritzea, kasu honetan Uribe Kosta elkartearekin. Amaitzeko Pilar Ardanzak esan du, plazen eskaintza handitu nahi dutela, eskola garaia amaituta, desgaitasun intelektuala duten pertsona guztiak eguneko zentro batera joan alizateko. Aldundiak ia 157 milioi euro inbertitu ditu 2011 urtean, desgaitasuna duten pertsonentzako zentro espezializatuak abiarazteko eta pertsona horiei laguntzak emateko.